Ongietorri Nafarroako liburutegi publikoen katalogora. Katalogoak ahalbidetzen digu gure liburutegian eskuragarri dauden agiriak ezagutzea. Liburutegiko ordenagailuetatik edo interneteko sarbidea duen edozein ordenagailutatik sar gaitezke katalogoan. Horretarako bilatzaile bat erabiliko dugu, eta bertan Nafarroako liburutegi publikoen katalogoa bilatzeko adieraziko dugu. Nafarroako gobernuko erakundeen informazioa eskaintzen duen navarra.es ataritik ere sar gaitezke. Orrialde nagusiko liburutegiak atalean klik egiten badugu, zerbitzuaren orrialdera eramanen gaitu. Katalogoak atalean klik egin eta agertzen diren aukeren artean Nafarroako liburutegi publikoen katalogoa aukeratuko dugu. Zerbitzuaren web orrian sartzeko beste modu azkarrago bat, pantailan agertzen den helbidea tekleatzea izanen da. Goian, ezkerraldean, agiriak aurkitzea ahalbidetzen diguten bilaketa laukia eta bilaketa aurreratua egiteko aukera ditu. Agiri motaren araberako katalogo berezietan ere sar gaitezke. Aldizkariak eta egunkariak, funts zaharra eta abar. Era berean, irakurleen iritzio berenak jaso dituzten edo iruzkin gehien izan dituzten agiriak ezagut ditzakegu, eta oro bat etiketen araberako bilaketak egin. Argibide gehiago ataletik, liburutegien direktorioetan eta erabilera araudian sar gaitezke, eta horrez gain, bibliografia gomendatuetan, Nafarroako liburutegi digitalean, Nafarroako ondare bibliografikoaren katalogoan eta liburutegien zerbitzuko web orrian. Behealdean QR kode bat aurki dezakegu, katalogoa mugikorraren edo tabletaren bidez erabiltzeko. Bukatzeko, goialdeko eskuinean identifikazio gunea dugu. Horren bitartez, geroago ikusiko ditugun katalogoko zerbitzu pertsonalizatuetan sartu ahal izanen gara. Bilaketa erratzak egiteko, bilaketa gunera joanen gara, eta bertako goitik berako menuan zein liburutegitan bilatu nahi dugun aukeratuko dugu lehenik. Ondoren, nahi dugun agiria aurkitzen lagunduko diguten bilaketa terminoak idatziko ditugu. Adibide honetan, Bernardo Atxagaren Obabakoak izeneko liburua bilatuko dugu. Aurkitutako agiriaren fitxa osoa agertzen da, eta zenbait kasutan, liburuaren azaleko irudia. Agiria non dagoen jakin nahi badugu, aleak erlaitzean klik eginen dugu. Horrela agertuko zaigu zein liburutegik duen, zein aretotan dagoen, mailega daitekeen edo aretoan bakarrik kontsultatu daitekeen, zein den apalean aurkitu ahal izateko katalogo zenbakia edo kodea, eta azkenik eskuragarri dagoen, hots, liburua mailegatuta dagoen edo ez. Bilaketa errazez gain, gure katalogoan bilaketa aurreratuak ere egin daitezke. Bilaketa aurreratua baliagarri zaigu emaitza zehatzagoak lortzeko. Aurreko adibidearen izenburu bera erabiliko dugu bilaketa bat egiteko, baina oraingoan izen bereko film bat aurkitu nahi dugula zehaztuko dugu. Lehen urratsa izanen da bilaketa zein liburutegitan eginen dugun aukeratzea. Izenburuaren atalean, bilatzen ari garen agiriaren izenburua adieraztuko dugu. Kasu honetan, aurreko adibidearen izenburu bera idatziko dugu, Obabakoak. Baina formatuaren atalean film bat nahi dugula adierazi behar dugu. Hortaz, bideograbazioak aukeratuko dugu. Agertutako emaitzak erakusten digu hain zuzen ere, interesatzen zaigun bideoa aurkitu dugula. Aleak erlaitzean klik eginez gero, agiria apalean aurkitzea ahalbidetuko digun informazioa lortuko dugu. Oso interesgarria da goialdeko ezkerraldeari erreparatzea, bertan aurkitutako agiriarekin loturiko informazioa agertzen baitzaigu.